Bueno, momentu honetan sakanan nago, zehazki lakuntzan. Lakuntzan, gaur eguraldia ez da batere eguraldi ona, ez dakiz aurkituko duten, orduan, hitzordua egin dugu, mankomunidadera hurbilduko gara, hitzordua egin dugu Aitor Larrazarekin, eta aldiz ere bai Amaiarekin, kirol teknikariarekin, aber sakanak zer eskaintzen duen txirrindularitza munduarentzako. Orduan, goazen eta ikusiko dugu aber zer aipatzen diguten. Aitor, egunon, eskerrik asko nerekin hemen egoteagatik egia erramarra dut kanpoan ez dela giro, ikustu duzun bezala, bizikleta txirrindulariz jantzianago horrek erran nahi du, bizikletakin etorri nahi zela, ibiltzeko, baino elkartu gara hemen, lehendabizi aurkeztu zure burua, zertzaren nortzaren, eta gero zergatik ez, non gauden. Bale, eguerdion eta bi esker zuei ere gonbidatzeagatik, berez ni Aitor Larraza naiz, Sakanako mankomunitateko lehendakaria. Eta, esan duzunez, ez dago giro kalean egoteko eta Arbizuko ekokanpinera etorri gara, azkenan txoko atsegin bat delako, eta, hitz egin behar dugun inguruko erdigunea izan daitekelako, ez? Hori da, erran duzu Sakanan gaude, ez? Kokatu gara. Ni, hementxe Plazaola ingurua dago, baino erran dezakegu Sakanak momentuz bide berderik edo hori ez dagoela, orduan horretarako gelditu gara hemen, pixkot zuk aurkezteko niri, azaltzeko ez, ze proiektu dauden hemen Sakanan, suposatu nahi dut zer ikusia daukala ez, Eurobeloarekin, hemen Gasteiz ere bai dugu kasi bertan, orduan horreri buruz solasteko ez? Bai, hori, diozun bezala denboratxo bat daramagu azpiegitura ziklable bat garatu nahian, ez? Hau berez Irurtzun ziordi batuko duen 57 kilometroko azpiegitura ziklable bat izan behar da. Errepidea eta mendiko pistak tartekatuko dituen ibilbide nahiko laua, ez? Azkenean bailara batean gaude eta hori laua eta familiarra izan daitekeena da, eta esaten duzun bezala, Irurtzunen Eurobelo batekin batzen du, eta hori Iruñerrira aldera emango gaitu, eta gero ziordian ere badaukagu Araialdearekin ere proiektu amankomun bat, eta Gasteizera eramango gaituen azpiegitura garrantzitsu bat izango dago. Horrek erran nahi du, momentuz hemen horrelako bide berderik edo momentuz ez dagoela. Ez, momentuz ez, oraintxe bertan ja da obra esleitu dugu, esan dezakegu ez, enpresak ja esleituta daude, eta espero dugu 10 egun hauetan hasiko garela ja martxan obra hauekin, ez. Ideia da uda bukaera edo iraila bukaerara bukatzea, eta dena ondo badoa, urrira aldera ja martxan egon daiteke ibilbidea. Hori, etorkizun batean aprobetxatuko dute bisitariak, baina gaur egun adibidez Sakanak zer eskaintzen aldu bisitarientzat, bisitari desberdinentzat, ze aukera daukate bisitariak Sakana etortzen dienean? Hemen agerikoa da, ez? Hemen ikusi ditzakegu handia daukagula bertan, Urbasa ere, eta Aralar tartean gaudela, ez? Orduan hor, altxor bat daukagu, oso zentratuta gure baiaran, ez, tarte dagoela, eta hori alde batetik, ez, altxor natural horiek ikus dezala, ez, bai herritarrak eta bai kanpoko bisitariak, ez. Gero beste alde batetik, ondare Euskal Herrian bezala, ondare kultural oso potentea daukagu, ez. Garaia hauetan, gainera, ilauteak diren garaia hauetan, zetakek bere ikuskizu mitoaroarekin zentralizatu duen ilaute eta xer mitologikoak eta horrela hor daude ere. Baina gero ere daude zerbitzu eremu bat gara, bisitariak zerbitzu anitzak izan ditzazkete, bere egunerokotasunean, bere gaua pasatzeko garaian eta horrela, eta gero komunikazio aldetik gauzak hobetzeko daude leku guztietan bezala, baina beste eremuetan konparatuz, bai garraio publikoa
ongi dagoela esan dezakegu, asko hobetzeko dago, Nafarro guztian bezala, baino gero bestalde batetik komunikatiboak aldi oso eremu egokia da. Horretaz aparte, bisitari, errandu dugu, proiektua daukazuela martxan edo obrak hasiko diela, hori ere bai, suposatzen dut bertako sakanako eskualdeantzako ere, aberasgarria izango dela, bertako ekonomia sustatzeko, bertako komertzioak ere indar hartzeko, hori ere bai, helburutako bat izango da. Proiektua berez bi helburu nagusi izan ditzake, alde batetik turistikoa eta ekonomiaren sustapen hori, azkenean industriari oso begira gaude, baina hala ere beste eremu eta beste esparru batzuk ere hobetzeko ditugu, eta alde batetik turismo arloan hori azpiegitura hobetuko luke, arlo hori, baina beste alde batetik ere herritarren arteko mugikortasuna hori ere, mugikortasun eredu horien ohitura aldaketa ere nahiko genuke ahalbidetu proiektu honekin. Azkenean ez da bakarrik ardatz bakarrako ibilbide bat, baizik eta saiatu gara kontzeju eta herrien arteko lotura horiek saretze hori saiatzen, eta alde batetik herritarrak nahi baldin badu bere lan hildora joatea edo herrien arteko ibilbide bat ematea modu ziur batean eta modu eroso batean aurrera eramateko. Proiektu hau, suposatu nahi dut atzetik lan pila bat egon dela, inbertsioa unitz, diru laguntzak, Nafarroako gobernuak ere bai hor sartu du laguntzarik edo izan duzute? Bai, berez hau hiru finantziazio esparru ezberdinetatik hasi garaz. Alde batetik Nafarroako turismo sailak zenbaki potolotan esango dizute, 1.100.000 euro bat hola finantziatuko digu Next funtsekin batik bat. Gero bestalde batetik Bilduk ministeritzan sartu zuen emendakin baten bitartez 1.000.000 eurokoa zena ere hor finantziatuko da, eta gero lortu dugu beste baliabide bat Nafarroko mugikortasun sailetik hori ere finantziateko, ikusita ikuspegi mugikortasun inguruko ikuspegi hori. Proiektu honek, igual pixko bat sakonduz edo xetasuna bilatzen, ze ezaugarri izango ditu ibiltzeko biziketan, zelaia erran dugu, hemengo orografia ikusten dugu baiara hau zelaia dela, tunela, adibidez Plazaolako ingurua dena tunelez betea dago, zeren hor historikoki tren bat zegoenez eta tunelaz baliatuta dago, hemen aldiz hori ez dugu aurkituko. Ez dugu aurkituko, berez hemen hori komentatu dugun bezala, azkenen errepidea eta mendiko pistak partekatzen dituen ibilbide bat izango da. Derbidea proiektuaren antzekoa, Eurobeloaren inguruko antzekotasun hori badaukate, errepide desente, señalizazio oso on batekin, eta hori, interesgarria izan daitekeena da, laua dela, jende askoko irutzen zaio, desnibel potoloak izan barituzten ibilbideak direla, baina, familientzako eta distantzia luzetarako eta gehien bat ere bisitaria alforjekin baldin badaude eta horrela ere horrelako desnibel potenteak ere igual askotan baten tokatzen baldin bazaizu ongi, baina asko tokatzen bazaizu gaizki. Aipatu duzu, señalizazioari buruz, bai egia da, adibidez nik Plazaolako bidea egin dudanean, señalizazioa ongi ikusi dut, badago eta eskertzen da, kanpoko norbaitek GPS-erik edo gaur egungo gailurik erabiltzen ez duenentzako, kriston balioagarria da. Alde horretatik ere bai, aurre ikusia duzue, señalizazioak jartzea eta kartelak eta horrelako gauzak, ez? Bai, horre lanketa berezia eginda, azkenean ibilbidea partekatzen dugu Arabako zonaldearekin, Araialdearekin, eta hori Arabako foru aldundiarekin esfortzu berezi bat egin genuen señalizazio amankomun bat ematea zuen zentzurik ziordien bukatzea eta señalizazio ezberdin bat izatea ziorditik Zaldu Ondora, eta bai saiatu garela Irurtzungo eremutik Zaldu Ondora, Araiako herri hortara arte, señalizazio amankomun, eta hori izatea ez, diozun bezala, kanpotik etortzen den batentzat, nahi duena da pixka bat momenturo eta jakinun dago. Hori da, eta lasai ibiltzea ere bai, eta ez egotea pendiente ongi nago, zeren zatitxo batzuk ikusi ditut nik aurreko egunetan, hori errepidea gurutzatzen dudala, eta batzutan
faltan bota, ez? Kartelen bat edo ongi nago, ez nago, errepidean nagoenean, hor ja zalantzak ditut. Igual ja, pistan nagoenean, pues, bai pentsatu dezaket ongi nagola, baina errepidean nagoenean, ostras, hemendik da, ez da, ordun hori ere bai pentsatu dut ere pentsatua dagoela. Bai, berez planteamentua hori da. Gero ere bai, badaude leku batzutan ere bai, horrelako posteak edo aurkitzen ditugu, adibidez errate baterako, Baztanbidasoako tren txikito edo bide berdean ikusi dezakegu bizikleta moldatzeko horrelako gailuak, hori ere bai suposatzen dut aurreikusia dagoela. Proiektuan ere zerbitzuak, bizikletarako ikusitako zerbitzuak ere garrantzitsutzat eman dira, eta hiru zerbitzu tipo egongo ziren, ez? Geldiuneak, ez? Mahaiak eta aulkiak eta horrela, gero alde batetik esaten dituzun postu mantenua egiteko postu iraunkor horiek automantenua egin dezakezun postu horiek, ez? Eta gero beste alde batetik ere nola komentatu dugun mobilidadearena, garraioarena, trenbidetik atera eta horrela planteatzen direla 3-4 kalekutan egotea bizikleta gordetzeko espazioak, ez? Hori printzipioz planteatuta daukagu. Hor uste dut ere bai, Plaza Olan, okerrez banago Leitzan edo Lekunberriz naiz oroitzen ongi, horrelako zerbait ere pentsatua daukatela, dutxak jartzearena ere bai, adibidez, bisitariak ere bai, bizikleta gorde eta lasai herrian ere bai, dutxa edo gordailuak materiala guzteko eta hori ere bai, suposatzen dut hori ere erakargarria izango dela onak. Zein da ez zuen proiektu honen potentziala da, zer uste duzu, badakizue jendeak hau eskatu du edo eskatuko du edo pozik daude proiektu honekin eta uste duzue bisitariak erakarriko dituela? Nik uste alde batetik baietz erakarriko dituela, gehien bat ere jendeari eta bereziki kanpo jendeari gustatzen zaiolako ibilbide luzeak, ez? Horren baliabidez osatu behar ditugu ibilbideak, ez? Eta horregatik diozun bezala ibilbideak egin aparte zerbitzuak eskaini behar dira, ez? Uharte Arakilen alberge bat montatuko da, horren inguruan ere, eta gero ere badaude planteatuta landak usteko alforjekin datorren norbait kanpin denda konkretu batean sartu nahi baldin badu, eta hori bai dagoela planteatuta, ez? Gero ere berezitasun badauka ibilbide honek bere ehuneko handi batean Nafarroko 5. Donejakue bidearekin bat dijoala. Orduan bi horiek uztartuko dira, ez? Ibiltaria, ez? Donejakueko ibiltari hori eta gero ere ibilbide ziklabelea gehien bat ere Eurobelotik datorrena eta Gasteizera bateratu nahi duena edo hori, ez? Orduan bai ikusten dugula potentzial handia izan dezakela ibilbide hori. Bai, zuk erran duzu ere bai, ez? Bisitari horiek edo bizikleta zibiltzen edo gustatzen zaiena horrelako etapa luzeak egitean, azken finean Donostiatik Gasteizera bizikletaz egiteko aukera izango dute. Bai, aukera izango dute, eta gainera nahi balde dute gero Baskonabarra jarraitu, eta Ruta de la Plata egin dezakete, eta bai. Eta obrak hauek badakizu gutxi gora bera zenbat iraundu, noiz egongo den martxan dena? Komentatu dute, iraila bukaeran gustatuko litzaigukela bukatua egotea, badakigu nolakoak dire obrak eta azkenean gaude kasuistika dexente, baina, espero dugu baietz. Eta gero, adibidez hau, bisitariek hau informazio hau biltzeko, web orrialde bat aurre ikusia duzu egongo dela, turismo bulegotan, kartelak... Hori da hurrengo pausua, ez? Azkenean azpiegitura bai, baina gero promozioa, euskarriak egin behar dira, badagor lanketa dexente egin beharrekoa. Eta, hor momentuz horrentxe bertan azpiegitura zentratzen ari gara. Gero-gerokoak. Eta gero badakite turismo sailak lanean dabilela, gero mapa bereziki Plaza Olaren mapa bateratu bat ere egin nahi dela, nik uste dut ere zentzua izango lukela Arabarekin batera guk ere beste mapa moduko bat egitea. Ibilbidearen markaren lanketan ere erdibukatua daukagu, oraindik ere, baina gero hori izango da dena sozializatzea. Hemen Sakanak aukera ematen du, alde batera utzita zuen proiektu hau, mendi bizikletarekin edo karreterako bizikletan, errepideko bizikletarekin ibiltzeko horrelako aukerarik egongo da, ez? Bai, hemen oso egokia da hau ibiltzeko.
Gainera ohitura asko dago, hemen txirrindulari pila bat izan ditugu, bai profesionalak eta bai amaterrak, ez? Reynolds Irurtzunen jaio zen, Lakuntzan sakanako talde oso potentea dago, eta hori nabaritzen da, jendea gustatzen zaio, eremua espeziala da hortarako, bide zabalak, ondo esan dezakegu ondo jarriak daudenak, eta gainera daude beste eremu batzuk trafiko gutxi dituztenak, eta bueno, nik uste dut... Pentsatu hemen erran dugun bezala kanpin batean gaude, suposatu nahi dut, batez ere igual udaran bisitari gehiago ekartzen duelako, txirrindulariak ibiltzen dienak hemen ere, kanpin hau baliatuko dutela ere bai, ez? Lo egiteko edo... Bai, horrelako eremuak oso garrantzitsuak dira hontarako, ez? Lehen komentatuta, hau uharten ibiliko den aterpea, landetxeak, azkenan nik uste nahiko ongi prestatuta gaudela olako pauso bat eramateko, eta aukera deixente ireki daitezkela, ez? Ikusita ze bilakaera izan dezaken honek, momentu batean, momentu honetan, hori, ez? Oso embrioi puntu horretan gaude, baina garapen luzera begira nik uste oso ikuspegi politean gaude. Eskualdeko biztanleriak ere proiektu hau gogotsu hartzen du, bakizue hori? Bueno, berez matraka deixente ematen ari gara, baina egia da jendea hitz egit dezakela, baina oraintxe bertan obrak egin gabe daude, ez eta horrela, baina iruditzen zait eta guri bentsat esperientzia izan dugunak nik Irurtzungoa naiz eta bere garaian ederbidea egin gabe zegoenetik, ez zen berdin ikusten Plaza Olabidea eta ederbidea egin zenean ikusten zen herritarrak ja nola egunerokotasunean erabiltzen zuten ibilbide hori eta nola zeunurak ekartzen dizkion herriari, ez? Eta kasu honetan pentsatzen dut berdina gertatuko dela, ez? Azkenean bai erabiltzen direla errepide eta pista, baina bai egiten direla beste pistatxo batzuk eta ergoiena etxerri batuko dituena, arbizu eta etxarri ere modu askoz seguru batean batuko duena, eta horrek gero egunerokotasunean hortik bideratuko ditu. Erran duzu Irurtzungoa zarela, hor duzu ez, Plaza Olako bide berdearen eta Eurobeloaren hori, ja pixkot sakondu zure pertsonalki, bizikletarekin ze lotura duzu, izan duzu, jarraitzen duzu, afizioa duzu? Nire beti, nire aitak oso afizioa handia zaukan bizikletara, aitak urtean 10.000 kilometro egin zizaken. Zaukan konpetizio grin hori, baina hemen ezaguna zen beti ikusten zutelako pasatzen bizikletarekin. Eta horiek sartu zidan, ez? Nik ibilitakoa naiz, orain pixka gutxiago, baina ibilitakoa naiz, larra egin dut, tirati egin dut, olako modutan egin dut, eta gero Plaza Olako bide berdea eta horrelakoak hor bertan egon da, kasi eske deitzen dizu, ez? Olakoak egitea, orduan, bai, lotura handi. Bueno, pues Aitor, eskerrik asko nerekin hemen elkartzatik egiarran txoko goxoa, egia da kanpoan dagoen eguraldeak ere eskertzen duela hemen marrenin egotea. Egia da, eman diazun informazioa eta proiektu hau ez nekiela deusero neri buruz, eta erran dugun bezala, etorkizun batean ez, Gasteiz eta Donostia lotuko duen bide bat egongo dela bizikletakin egiteko, eta horrek ematen dituen gauzak, herriak bisitatzea, historiare bai, erran dugu ere bai, ez, Plaza Olako historia hor dagoela, eta bertzerik gabe, eskerrik asko berriro eman diazun informazioatik. Nahi balin baduzu, zerbaitena antzi balin bazaizu edo nahi balin baduzu aldarrikapen bat eman edo lo que sea, emango dizut hitza eta aipatu nahi balin baduzun gauz hori, zurea da hitza. Ez besterik gabe eskertu aukera hau emateagatik eta hurrengoan igual bizikletarekin joan gaitezela bidea egiten. Aberregia den, erran bezala eskerrik asko eta ikusiko dugu elkar. Bale, zuei. Bale, venga, horti egizuk txalo. Bueno, Amaia, eskerrik asko nerekin elkartzagatikan, estapean gaude, kanpoan eguraldi txarra dago, baino, momentu honetan Lakuntzan aurkitzen gara,
ikusten duzun bezala txirrindulari jantzia nago, baino eguraldi txarra dago, orduan hobe dugu hemen elkarrizketa egin. Hitza zurea da, aurkeztu zure burua, nortzara, aurkeztu zure burua. Bai. Amaia Gerrikagoiti Uriarte naiz, Sakanako mankomunitateko kirol teknikaria. Eta, Sakanako herri guztiei saiatzen gara, kirola eramaten, herri guztietara, eta herrien arteko harremanak pixka bat egiten, ez? Kirolaren bidez. Hori da. Programa zabala da eta anitza, eta, ditugu adin desberdinetara zuzendutako jarduerak. Hori da, ikusten duzun bezala, ni txirrindulari jantzia nago, hemen ari naiz, Nafarroako lako txoko desberdinak bizikletarekin ibiltzen diren, edo erabiltzen diren ibilbideak egiten. Kasu honetan Sakanan gaude, zer erraten alduzu, ze eskaintza dago Sakanak bizikletarekin edo zer aurkitu dezaket? Sakanan betidanik afizio handia egonda bizikletarekiko, eta hori ikusten da ere bertan dauden txirrindulari taldeekin, ezta? Bi eskola daude, aurre dezente mugitzen dituztenak, Aralar eta Burunda taldeak, eta horrez gain badaude helduentzako taldeak ere bai. Eta gero horrez gain, afizionatuen hainbat grupeta edo taldetxoak, asteburu edo eguraldion egiten duenean astean zehar ere, bateratzen direnak, eta hortarako badugu autobidea eta bide berria izaterakoan, ez horren beste autorekin dabilen errepide egokia bizikletarako. Aukera egongo da, suposatzu dut ere bai, hemen mendialdean gaude ere bai, errepideaz aparte ere bai, mendi bizikletarekin egiteko aukera ere bai egongo da. Bai, eta bidezkak ere bai, herri arteak lotzen dituen errepidea ez diren partzelaria edo bidezkak daude, eta gero mendira igoerak ere, bai Aralar aldera, bai Handia edo Urbasa aldera, hainbeste aukera ditugu. Hori, igual mendi alderako edo mendi bizikletarekin, baino ja aldapatxoak diren ibilbidea ez, baino familiarekin egiteko ere bai leku ona da, ez? Sakanan bizikletan ibiltzeko? Bai, hori, esan bezala, badaude partzelariak herriak lotzen dituztenak, eta gainera batzutan doaz autobidearen goiko aldetik bidetxo bat, eta gero beko aldetik beste bat, eta baita zirkularrak egin daitezke herrien artean, eta bai, bide egokia. Hemen Sakanako biztanleriak ze zaletasuna gehiago zer dago, errepidera bideratua edo gehiago mendi aldera bideratua? Bizikletan esango nuke errepidera, bai. Gero, oinez, bai dagoela mendirako zaletasun handia. Baina bizikletarekin gehiago errepiderako zaletasuna. Aipatu duzu talde batzuk daudela hemen Sakanan txirrindularekin zerikusia daukatenak, baina eta probak badaude Sakanan antolatzen dituzten frogak bizikletarekin zerikusia daukatenak? Bai, badaude lehiaketak, eskolak beraiek batez ere udaberri udazken aldean antolatzen dituztenak, eta gero badaude herrikoiagoak ere direnak, ez dakit Altsasuko zeharkaldia bezala, Ramosaria, ez dakit hainbat urtetan egin dena, eta gero mankomunitatetik ere antolatzen dugu Sakanako bizikleta eguna, eskualde guztia zeharkatzen duena, urte batetan alde batetik bestera, Irurtzundi Ziordira eta hurrengoan alderantziz, eta gero maiatzean ere antolatzen dugu bizi festa izena duena, hau da familian egiteko, ibilbide motxagoa, eta gero lotzen dugu munduko jolasekin, euskeran txokoak edo ipuin kontalariak, eta egiten dugu, goiz polit bat, nire lankide desberdinekin lotuta. Goazen bizikleta eguna aipatu duzula, goazen pixkoak zehaztera edo xetasun gehiago, ez? Bizikleta eguna zertan datza da festa bat, ez? Bizikletarekin egiten dena, ze ekitaldi aparte, ze ekitaldiak gaude antolatua bizikleta egunean zein da helburua edo... Bueno, helburua da goiz polit bat pasatzea, lagun artean, familian, eta horretarako
ikastetxeekin elkarlanean izen ematea antolatzen dugu. Aha. Eta jartzen ditugu kamionak eta autobusak, jendea haien herrietan jaso eta bueltatzeko bukatzen denean jarduera. Orduan, nola biziketa eguna, egun bat ez dakiz egunetan antolatzen den? Irailaren bukaeran. Bale, eta orduan, hori zer da, norbera ateratzen da bere etxetik, denak elkartzen zarete herri batean eta herri horretatik joaten zarete bertze herri batera, nondik nora egiten duzute? Bai, egiten dugunean Irurtzundik hasita bukatzen dugu Altsasun. Hori Aldapagora delako. Eta egiten dugunean Ziordian bukatzen dugu Irurtzunen. Hori Aldapabera delako. Eta orduan kilometro gehiago egiten ditugu. Baina, badaude, egunak, edo urteak, non Ergoiena aldea ere ikutzen dugu, eta orduan, hasi Ziordin eta Uharten bukatzen dugu. Ergoienara igotzea ja Aldapa gehiago dago. Orduan, urtearen arabera. Eta gero adibidez, goizean goiz gelditzen denak biziketan, elkarrekin, joaten zarete alde batetik bertzera, eta gero bukaera badago festa moduko bat, badaude zerbait antolatuak, kontzertuak edo horrelako zerbait ere badago? Momentuz ez, proposamena jaso dugu, baina gertatzen zaiguna da, erdialdean bai gelditzen gara gozaltzeko, baina bukaeran ja eguerdialdea da, eta jendeak nahi du lehenbailen, etxera eta bazkaltzera iritzi, eta hori, baina bai jaso dugu proposamena egiteko ginkana batzuk, edo zerbait txirrinduarekin lotutako zerbait. Eta erantzun hona izaten du biziketa eguna, gau da, familia jende pila elkartzen zarete? Lareun eguraldiaren arabera, baina batzutan lareun pertsona inguru edo egon izan dira. Eta hori lotzen du, erranduzu, Irurtzunetikan Altsasurako bidea adibidez egiten duzuen egun horretan, hori dena da errepidez, zarra edo errepidea ez dena autobiatik kanpo egiten duzute, hori? Bai, noski. Hau bide berria edo deitzen dioguna da, momenturen batzutan partzelariak ere erabiltzen ditugu, baina batez ere hau. Distantzia zen bateko distantzia da adibidez Irurtzunetik Altsasura? 39 kilometro edola. Bai. Eta pentsatzut hor, norberak bere txirrindula erabiliko dula, bai errepidekoa, bai elektrika, mendikoa, horrez dago inolako, norberak erabakitzen du bere txirrindula eramatea. Bai, normalean ez dira errepidekoak, baina partzelariatatik ere eta batzutan harriak dauden lekutik sartzen gara, gehien bat dira mendiko bizikletak, baina edo paseokoak edo pixka bat gurpildo ditxeago. Eta pentsatzen duzu gero bertan parte hartzen duzula. Bai, oso egun polita da. Eta aldiz, ohiturazuk txikitatik edo, bizikletarekin ze lotura duzu. Denak txikitan izan dugun bizikleta bat jaso duzu, eta ibili zara, edo jarraitzen duzu. Bueno, 3 nebarreben artean izan genuen bizikleta bat. Eta ibili ginen, ibiltzen nintzen, noizbehinka tokatzen zenean. Gero, urte askoz ez nintzen ibili, nahiz eta beti kirolaria izan naizen. Eta taldetxo bat ezagutu nuen, non triatloia egiten zuten, eta hor hasi nintzen berriro bizikletarekin ibiltzen, eta afizio hori. Triatloia hori kirol gogorra da, ez da bakarrikan bizikletan ibiltzea, baizik eta horrek suposatzen du igeriketa eta korrika. Bueno, entrenatzea da. Ja, baina horretarako denbora behar da, eta ez gustatu hartzaio norberari ere bai pixka bat ere, sakrifizio puntu hori ere bai egon, batez ere denbora, ez? Triatloia praktikatzen dutenak denbora beharko dute bai entrenatzeko. Ama izan aurretik, ibili nintzen batez ere, gero berriz hasi naiz txiki ez diren hain txiki, berriz gehiago, eta hola. Bueno, erran dezakegu ere, jarraitzen duzula orainikan, bizikletan ere ibiltzen, ez? Ogia erosteko baldin bada ere bai, edo bizikleta eguna, lanera etortzeko, hasi que zure egunerokotasunean sartuta dago. Pues, Amaia, nire partetik eskerrik asko ere bai, hemen erakusteagatik sakanan, bizikletarekin zerlako gauzak dauden, antolatzen duzutela bizikleta eguna ere bai, iruditzen zait gauza bat aberasgarria da, askotan entzuten dugu mendi itzuliak, mendi egunak eta hori, baina aldiz bizikleta egun bat denak elkarrekin lasai herrian horrelako gauzak egitea antolatzea, iruditzen zait oso aberasgarria. Así que nire partitikan eskerrik asko nirekin hemen elkartzeagatik, eta ez dakit,
ja, despeditu baino lehenago, zerbait ere antzi edo, zerbait ere aipatu edo, erran nahiko balin bazenun, pues, guain da zure momentua errateko. Bai, norbait ahaztu badut edo parkamena eskatzen diot, eta esan, hori, eskertzen dudala guztion laguntza, bueno, ez dut aipatu, Barranka Txirrindulari taldea, laguntzen digula antolatzen, sakanako bizikleta eguna. Ze garrantzitsua den, atzetik laguntza hori, zeren ez da ikusten edo eguna haietzeko edo hori den antolatzeko atzetik handagon lan pila hori, telefono deiak, babesleak, laguntzaileak, atzetikan lan pila dago, gero denantzako zerbait ere disfrutatzeko egun bat sortzeko, ez? Pues hortxe gelditzen da zuk erran duzuna, berriro eskerrik asko hemen elkartzeagatikan, eta igual noizbait ere etorriko naiz ni ere bai, sakanako eskertzen dute gonbidapena, eta noizbait ere guraleak laguntzen balen badu, pues alabakin etorriko naiz eta etorriko gara, eskerrik asko. Ez horregatik. Bueno, aipatu bezala, lakuntzan gaude, sakanako inguru honetan. Hemen utziko dugu gaurko etapa, ikusi duzuen bezala seguraldia dela eta Aitorrekin hitz egin dugu, eskerrak emanera Aitorreri eman dizkigun argibideak. Kasu honetan proiektu horreri buruz solastu dugu, eta gero Amaiari ere bai, bizikleta, hemen Sakanan antolatzen duten bizikleta eguneari buruzko nondik norakoak, ez? Ekimen polita da, ekitaldi polita da, eta bertzerik gabe, hemen utziko zaituztet, hor gelditu da, hemen Sakana inguruan ze baliabidek dauden eta zer aurkitu dezakegun, hasi que noizbait ere hona hurbildu nahi balin baduzue, badakizue zer aurkitu dezakezen. Bertzerik gabe, ni hemen despedituko naiz, eta ikusiko dugu elkar hurrengo etapa batean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.